Bangladesiak gainitzen. Hesiak. Aulat, zer esan nahi du aulat hitzak? Umeak, arabieraz. Arabieraz, bai. Eta da horrelako dialektu... Gurasoek asko erabiltzen dute seme-alabei buruz hitz egiten dutenean. Eta orduan, konturatu ginen, dokumentalak grabatzen ari ginen bitartean, gero elkarrezketak transkribatzen genituenean, asko entzuten genuela aulat izena. Eta orduan esan genuen, orduan aulat jarriko diogu dokumentalari, ez? Okia da, eta indarra ematen dio. Bai. Protagonistak dira lau ume, Bai. bi neskato, bi mutiko, euren jaioterrietatik iesi doazenak, Bai. ezta? Bai, helburua zen nolabait kontatzea, guk azkenengo 6 urteak pasa ditut pixkat migrazioaren drama kontatzen bai ekialde hurbilean eta batez ere Europan, ez? Eta konturatu nahi zena da, laguntza humanitarioa ez dela hezkuntzara bideratzen. Bideratzen da, larrialdiko egoera bati aurre egiteko, ez? Ze hotza egiten du, katiuskak, txamarrak, jatekoa, baina gero konturatzen zara krisi hori kronifikatzen denean, denbora luzatzen denean, pertsona horiek igual, 5-6 urte daramatzatela Europan bizitzen, eta ez dira eskolara joan. Orduan, beharrezkoak diren urte batzuk galdu dituzte, ez? Eta orduan, dokumentalaren helburua izan da, kontatzea zer egin duen eskolaratzeak, edo eskolara ez joateak. Eta hori Europan ari dela gertatzen, ez dela gertatzen ari. Eta dokumentala oso bideona egiten ari omen da, ez da hori esan diguzu, sarreran? Bai, azkenengo urtean, pandemiarekin pixkat ez dira presentzialak izan, baina giza eskubideen zinema jaialdietan izan da, Hong Kongen, Kolombian, Txekiar Errepublikan, Grezian, Argentinan, eta gero poliki-poliki hasi gara orain eskoletan ematen. Eta zer diote eskolako umeek? Eta oso polita izan da umeen. Zer adineko aurrentzat, ari zarete? Gehien bat 12-15 urte bitarteko, edo 10, 12-14, gutxi gora bera haien adina. Eta orduan, bai Italian, baita Euskal Herrian ere, ez? Eta orduan konturatzen zara, umeak oso identifikatuta sentitzen direla haien elkarrizketa askotan. Bai. Eta beste egoera batean bizi? Bai, eta beste herrialde batean izi, baina oso identifikatuta sentitzen dira elkarrizketa askotan, eta hori oso polita da. Bai. Harremanik mantentzen duzu? Protagonistekin, eskamutikoekin? Zertan diren, uneotan edo? Bai, begira, Samose uartean zegoen familia, Greziako Samos uartean zegoen familia, orain dago Atenas ondoan dagoen errefuxiatuen kanpaleku batean, asiloa ukatu diete Grezian, eta orduan orain itxaroten ari dira, bagian Turkiara bueltan deportatuko dituztelako. Gero Jordaniako errefuxiatuen kanpalekuan dagoen eskatuak jarraitzen du, baina eskolara doa. Euskal Herrian dagoen familiak hemen jarraitzen du, eta gero Berlineko familiarekin harremana daukagu orain Berlinen bizi naizelako, eta orduan noizean ben joaten gara aitak jatetxe bat dauka, bigarren jatetxea ireki du Berlinen, eta noizean ben joaten gara jatetxera bizita egitera, eta haiekin pixka bat egotera, eta oso ondo daude.